Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen da gaur bana ona zarta. Donkey Kong. Donkey Kong. Donkey Kong. Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator bana ona zarta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora gora, hemen dator bana ona zarta. Bluster bihoztuna. Hau kolpe latza, hain nire atza. Aizu, Funky, zer da erori zaizun hau? Hemen ez du inork lanik egiten ala. Zaudela sai lagun, txartela jartzen ari nintzen eta kandi laguntzera irten da. Punta-puntako jatetxe berria ireki behar dut. Funkiren jatunentzako jatetxea. Egundoko inaugurazioa izango da gaur gauean. Tira, Kandi, nirekin joateko horea egingo didazu? Ni zurekin inora joan? Ametxetan ari zara, Bluster? Zeri egiten diogu barre? Blusterrek berarekin joateko eskatu dit Funkiren jatetxearen inauguraziora. Ez dut ulertzen. Tira, nola joango naiz berarekin, zuk eramango baldin banauzu. Bai, jakina eramango zaitu dela. Nork eramango zaitu ba? Zu baldin bazoaz, neuk eramango zaitut. Donkey Kong, gogoratu gaur dela partida handia. Oh, Kandi, barkatu ezin naiz joan. Partida handia dago telebistan. Partida handia! Zer? Nahiago duzu futbol partida ergel bat ni baino? Baina txapelketa nagusia da. Bihar gauean joango gara. Eta horrela, gaur inor pozoitzen bada, bihar badakigu. Ez, bihar berandu izango da. Ze uste duzu, itxasoko arrain bakarra zarela, ala? Ba ona, berri ona, ez zara! Oh, Kandi, mesedez, ez zaitez horrelako izan. Argi dago ez zaiola kirola gustatzen. Itzuli ona oraintxe bertan! Bai belorren zilegi gabetasuna! Ideia benetan zoragarria izan dut. Badakit nola edukiko dudan Donkey Kong jirabiraka etengabe eta sekula guztietan. Kruxa! Zer dira sekula oiepa? Zenbat aldiz esan dizute zegoteko isilka nire atzean norrela? Ekarrizkidazu boligrafoa eta papera. Donkey Kongi pentsaraziko diot. Kandik hautsi egin nahi duela berarekin benetan. Maitasunez penaturiko tximinoak ez du kristalesko kokoa ondo zainduko. Horra, Kandik ezingo ditez ezkorik esan. Zer dau? Ilea? Neure ilea? Ilea erortzen ari zait! Ez izutu, badaukat zerreman. Ile eder molda errazerakoa? Ilea ondo arrotzekoa? Ile leunerakoa? Eta ilea erortzen denerako zer? Lasai, zera, guztiak nahastuko ditut. Onartu beharra daukat lagun. Kandia serre bizian zegoen. Behar bada berarekin hitz egin behar duzu partidata gero jakina. Ez dago zertan kezkatu, txikito. Ez dut uste inor etorri eta lekuak enduko didanik, ezta? Posten naiz hori entzuteaz. Lasai, txikito. Garbi dago bidea. Zoaz azkar buskergoi belalakoa. Azkar! Ara, begira, gutuna zuretzat irakurriko dut? Bai. Kandirena da! Barkamen eske ziurrenik, irakurri txikito. Donkey Kong maitea! Amaitu da! Afari romantikoak maite dituen beste tximino bat aurkitu dut. Sinaturik zure neska, lagun, oi, Kandik. Utzi irakurtzen! Badakizu zer den hori?
Agur benur esaten du. Ah, eskerrak, une batez pentsatu dut niri esaten zidala. Zeuri esaten dizu agur, bai oize. Kandik beste norbait aurkitu du. Tira, Donkey Kong, ez estutu zeure burua. Alaitu, bila dezagun orden tipo berri hori, eta banana zarta guztiekin amaitzeko banana zarta eder bat emango diozu. Ni hobeto sentitzeko baino ez duzu esaten hori. Baina egia esan, lortu duzu. Ederki, horrek nahasturik edukiko du tximino ergela aldi batean. Kranki erraz garaituko dugu eta gure eskutxo zekenekin kristalezko koko hartuko dugu. Ez nahastu beste ezein produkturekin, ez galdetu zergatik ez egin. Aukiratxa, ezingo dut erabili. Ze axola dio hile pixka bat galtzen badut. Hile gehiago, larrutzen ari naiz! Hauzi egin behar duzu, lehenengo kandirekin adiskidetu eta gero hautsi bestearekin. Tximino hori norden aurkitu nahi dut, txikito. Zurekin hitz egin nahi dut. Hasi zeu, tira, hasi. Kandi, nola egin didazu hau niri? Beste ze aukera nuen ba. Orduan, egia da? Zu antzeunden, zeure aukera egin duzu eta nik neurea. Ez dut aukeratzeko aukerarik ikusi. Ez du aukerarik aukeratu. Ba, Jorixe, nik ere aukeratu dut. Eta nor aukeratu duzu? Nor? Orduan ez didazu esango, ongi, sorteo, nien aizutaz gehiago arduratukota. Munduko erregea Euskal naiz! Jauzkariak! Krokoputze koko eskuratu du! Ona benetako tximinoa arazoak konpontzera, laguno. Egon pixka batean, nire lana da hori. Kendu oraintxe bidetik! Ez da pentsatu ere, zu gelditu egingo zara horixe egin behar izaten delako indari karagarri batekin topo egiten duzunean. Eta ni ikaragarrian nauzu benetan. Entzun denok, eginda argia. Hemen dator denontzako oparia, mundiala. Enaiz apala, martxosoena naiz hemenan bezala. Buskerrena mezka izto, neskatoen ametsa, irudiezin hobea, hori da egia hutsa. Neu naiz Leo Luster izugarri, neu gauza guztien mami. Neu naiz Leo Luster saltxerua, ezin zoragarriagoa. Gatu zein txakur zatozten nirekin, mugitu dantzariekin, begiratu nire betaurreko eta hileari, ikusi alduzue apainagorik. Muskerrena mezka izto, neskatoen ametsa, irudiezin hobea, hori da egia hutsa. Neu naiz Leo Luster izugarri, neu gauza guztien mami. Neu naiz Leo Luster saltxerua, ezin zoragarriagoa. Orain zoazte hemendik txakurtxok. Ospa? Bai, jauna. Hemen duzu banana jale. Luster dut izena. Leo Luster. Benetan posten naiz bihotza. Eta badakitzu ere posten zarela. Deitu idazu, Kandi. Niri deitu idazu Donkey Kong, Kandiren mutil laguna. Ez alduzu purtzilleria politori garbitzera joan behar. Lasai Donkey Kong, ez kasurik egin. Ederra da, bai sarmagarria eta dotore janzten da. Baina zuk ere ezaugarri bikainak dituzu. Adibidez? Leo Luster, lalalala. Atsegina zen tipoa, ez da? Haze irribarrea. Egon pixka batean. Bai, jauna!
Zergatik eban diogu kokoa? Kokoa geneukan ala. Hipnotizatu egin gaitu! Klump! Itzuli horra eta aurkitu tipo horri buruzko guztia! Ze izen zuen! Bai, jauna, oraintxe, jauna. Ze izen zuen? Ez dakit, inozo alakoa! Horregatik bidaltzen zaitut! Jarri ba martxan! Batbi. Entzun dut gaur jatetxe izugarri erromantikoa zabalduko dutela. Zergatik ezkoa zelkarrekin? Oso gustura joango. Joango nahi zurekin. Orduan bagoaz. Ze modu zortzietan? Oh, ederki... joan beharra dauka. Gero arte! Oh, zera, probatzen. Nagusia naiz eta nagusiak dio. Oh, nireak egin du neu naiz berriro. Nahastura gehiago egin behar dut kandirekin irten nahi badut. Nilakorik ikusi beharra ere. Bluster. Hogei minutu baino ez dira falta partida handia hasteko. Baina ze arraio ikusi ote du kandik tximino arroputz horrengan. Tira, itxura ederra zeukan. Kate begi galduak itxura ederra izan badezake behintzat. Kandi berreskuratzeko moduren bat aurkitu behar dut. Zergatik ez duzu futbola betiko baztertzen? Eta kandiri erregutu zurekin afaltzera joateko. Ideia bikaina, Didi, hori egingo dut. Ze baina, txantxetan nenbilen, ezen duzu futbola astu. Zorrako jokatu behar duzu. Didi, batzuetan tximinoak egin beharrekoa egin behar izaten du. Donkey Kong, egon! Pentsatu, Bluster, pentsatu. Hemendik pixka bat, handik beste bat, hortik mordo bat. Itxura bitxiko lurrin berbera. Ah, ustelkiratz bera. Ederki, ea zer ateratzen den. Horrek gure lagun Bluster ematen du, edo behar bada bere doble dotore bitxia. Marrak entzen ari zaizkion zebra bat ematen du horrek. Ilea, joan egin zait, zer egingo dut orain, amatxo karbuiatu egingo nau. Zein ote zen formula. Ixo. Azken osagaia. Honek berriz ere Leo Luster bihurtzen espanau. Kakaz leporaino egoko naiz galduta erabat. Aizu, Bluster, horra altzaude! Oh, ez, baldar horreken hau honela ikusi behar. Bluster! Barkatu, Donkey Kong, ezin zara sartu. Zera, ni dirutan bainatzen ari naiz. Badakizu, ostiral gaua da. Berdin dio, Bluster, nik kandirekin hitz egin nahi dut. Ez dago hemen. Jai eman eta ordaitu egin diot hitzordu handi baterako prestatzeko. Tira, oso gustura nago zurekin, baina bainatu egin behar dut. Banoa, agur! Blusterrek jai eman eta ordaindu egin dio kandiri? Usain txarra hartzen diot honi. Guazen. Nire formula sekretua, non? Hemen dago neure eskuetan, Bluster. Ala nahiago duzu esatea, Leo Luster. Maidazu hori, gaur gauerako behar dut. Baldintza batekin emango dizut, Marileun. Zuk ekarri dazu, kristalezko kokoa. Eta ona hasierako jokalarien zerrenda, tximinoen upela hileta etxeak eskainia. Zatoz lagun, eseri eta lasaitu mesedez, partida astera doata. Nola lasaituko naiz, kandia faltzera joango da zera tximinokote horrekin. Inor bada etxean, neu naiz, ez altxatu. Altxatu ni? Kandik eskatu dit esateko iritzi aldatu duela eta fankirenean elkartu nahi duela zurekin. Bai, une batez kezkatuta eduki nau gero. Ongi, baina zain daukazu? Zoazte, nik deituko dizuet emaitza Ni esateko. hemen geratuko naiz partida ikusten. Zera, kristalezko kokoa zaintzen. Zoaz lagunarekin garaiz iristeko. Neuk zainduko dut kokoa eta ez dizuet ez eskorratuko. Lehenengo Blusterrek jai eman dio kandiri, eta orain berarekin itzultzen lagundu nahi dizu? Oso gauza susmagarria ari da gertatzen hemen. Oi! Penagarria da hau arrabi olerde jari horri eman beharra.
Lausenguekin ez duzu ezer lortuko. Azkenean, garaipenaren ordua atzapar punta zekenetan daukat berriro ere. Tratua egin dugu! Kristalezko kokoa nahasturaren truke! Geratuko nintzateke, baina hitzordu garrantzitsua daukat, agur! Eta orain, azkenean kongo-bongoko! Tira ba, betikoa, agintari nagusia izango naiz, guazen! Benetan diot lagunkote, denbora soberan daukagu. Kandi oraindik apaintzen ariko da. Gogoko duzu itxaroten edukitzea. Kristalezko kokoa desagertu eginda! Bluster! Euria dator, peste kosmikoa! Banana arrainik, Kandi? Ez, mil esker, Funky. Argaldu nahian nabil. Kandi, Funky! Blusterrek kristalezko kokoa lapurtu du! Donkey Kong, zertan zabiltzazu hemen? Aizu bihotza, barkatu berandu banator. Nik ez, berandu altzatoz. Aztu baino lehen, Tximino. Kristalezko edertasun hori ikusi dut. Hiru muskerrek zeramaten hemendik azkar baino azkarrago batek daki nora. Tira ba, baten batek berreskuratu beharko du. Bestela krokoputz kongo-bongoko agintari bihurtuko da. Eta baten bat hori, neu izan naiz beti, Leo! Non dago? Entzun araua, ez umemokorik bidali Tximinoen lana egitera. Aztu hori, Luster! Hori nire lana da, eta ez dut laguntzarik behar! Laster nahi zurekin, Donkey Kong! Zer jandut? Banana arraino pila. Banana! Arraina! Geldi hor, Luster! Ei, kontu zibili, Maripili. Inork kristalezko kokoa berreskuratu behar badu, neu izango naiz hori! Bai zera, kardabera. Neuk berreskuratuko dut eta ez dut inolako laguntzarik behar, Tximino baldar. Aizue, Tximinok! Tori oparia! Zer? Krankiren aurpegia ikusteko irrikan nago Augustiaren aurrean. Egia da, berorren hilardetasuna, izugarri ardituko da, bai jauna! Ederki, Luster, egizu begiekin egiten duzun hori kruseri kaiola zabalarazteko. Ze uste duzu, erraza dela, begiak kliskatzea eta kitxo, bat jakintzazu ez dela horren erraza. Luster, zer egiten duzu hemen? Zer egin duzu Leorekin? Leo? Bai, Leo, zera ba, Leo. Egia zera da, neu naiz Leo. Aizu, Bluster, nien naiz horren baboa ere. Hala ere, egia da, neu naiz Leo, edo nintzen behintzat. Nahi gabe nahastura bat egin dut Luster bihurtzen ninduena. Zer? Horrela ez didazu ezertarako balio. Espada... Behar bada oraindik ere hipnotiza ditzakezula pentsaraziko diegu. Hori egin dezaket. Edo geratzen zaidan nahastura apurra erabili eta benetan hipnotizatu. Egia, hori ere. Nezakeen bai, zu horren astakirtena espazina. Aukera bakarra dugu. Nahasturarik gabe bihurtu behar duzu, Leo. Baina zer jo diozu, nola bihurtuko naiz, Leo? Ni Bluster naiz, izugarria beratxa, baina ikaragarri koldarra. Zuk sinetxi edo ez, zeure barru-barruan nonbait, zu Leo Luster zara, nahasturak atera egin du. Neu naiz Leo Luster? Ni... Zatoz nirekin... Ez da horrela. Hemen naiz bihotza. Bat, bi, itzuli egin naiz ni. Ederra zara, argita nabari. Ordua bada, abiatzekoa. Bidaia izango da, sekulakoa. Inoiz baino bea, abilta trebea, begietara begiraturik hautsikatea. Ne naiz Leo Luster hemen berriz. Oraindik ere barrez da irriz. Neu naiz Leo Luster, ez dut utxik egiten. Ez zara inoiz nitaz nekatzen. Neu naiz Leo Luster, indari karagarria. Neu naiz Leo Luster, bihotzekoa eta minbizia. Tira!
lagun, atera gaitzazu hemendik! Bai, egin dezaket. Ederki, Leo, eraso! Egine, jantzi hauek, gauez ikusteko betaurreko militar bereziak dira, honela ez du hipnotizatuko. Ez dut piperrik ikusten, Klump. Ai, amaitu egin zait indarra. Klump, atera nazazu hemendik oraintxe! Ez duzu ies egingo! Banana salta! Ui! Manoa! Oh, Donkey Kong! Ai, ama! Kentu nire bidetik, oraingoan eno bezer geldiaraziko! Benetan, zu gelditu egingo zara. Horixe egin behar izaten delako indari karagarri batekin topo egitean. Akabo. Tratua egin dugu, Bluster. Zoaz eta esaiozu Kandiri egia. Beharrezkoa da? Kandi, gauza bat esan behar dizut. Entzun, kontua da. Ikusi alduzu inon, Leo Luster ederrori. Horixe da kontua. Neu naiz, Leo Luster. Egia da, formula sekretu bat asmatu dut eta nolabait Leo bihurtu naiz. Ziurrentzeko gauzak ikusiko dizkiguzula. Kandi? Neukera mango dut hemendik! Ara, amaitu da, Leo Luster. Betiko Donkey Kong baino ez dago zure gogokoena. Eta hemen nago zurekin afari erromantikoa egiteko, biok bakarrik, Zer diozu? Tira, osongi, esan beharko. Baina baloia zure telatuan dago orain. Baloia? Ai, ahaztu egin zait! Partidaren ondoren itzuliko naiz! Gero arte, Kandi!